Arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon, Iazki. Beti ederra, zatozen bakotxien. Nik ondo pasatzen gote hemen, ez dakit, eskertzen dut konbidatzea. Gauz asko dituzu kontatzeko, idazteko bakarrik ez, kontatzeko bai. Bai. Batzuk kontatzen ditut liburuen bidez, beste batzu, elkarrizketetan eta. Bueno, lehenengo gauz esan dizudana da, ikaragarria iruditzen zaidala, Toure detektibea izango da protagonista, mesfidatu hitzez honetan, 7. liburua berari dagokionez, baina zure ibilbidean 80ko hamarkada hasiera horretan hasita, 30 liburu esan zut, zenbat idazten zuen? Jon, ze gaitasun idazteko? Ni ez aitasko iruditzen, kontua da zer gehiago egiten duzun bizitzan, ezta? Nik jentea normalean lanean, lantokian, institutuan pasatzen dituen 8 ordu horiek kendu, hori libre daukat idazteko. Orduan, gaina nire liburak ez dira, potoloak izu. Idatziko banitu 500-600 orrialdeko adriluak, ez dakini, baina nire liburea 200 orrialdekoak. Baina gauz asko gertatzen diemen dau pentsatu egin behar da. Home, bai. Ordu pilo bat, hori bai. Hala ere betikue, esaten diezudana, askotan esan diazulako elkarrizketak egin ditugunien. Hasi badakit zelan hasten dan, baina amaitxu ez dakit. Benetan liburu hau idazteko hasi badakizut amaitu ez? Horrentz egiten dut, gehienetan, salbuespenen bat egon da. Ez da hori egin behar. Idazle berrientzat aholkua. Nik ez dut inoiz eman, idazle eskoletan klaserik, ez ez dut emongo, ez du gehiagi sinisten horretan, ez? Baina esan beharko litzateke, lehenengo ondo pentsatu, egin eskema, egin eskale, eta gero joan betetzen. Ezken niola aspertu egiten, ez? Ni baldin badakiz gertatuko dan liburuen erdian eta liburuen amaieran, hasi baino lehen, ez nau motibatzen idazteak, ez da? Orduan egiten dut, hasi, abia puntu potente batekin normalean, eta gero hortik aurrera, konfiantza eduki, bururatuko zaizkidala gauzak, eta aurrera jarraitu, horrela egiten dut. Hau galdetzen dizut, kasu honetan, mesfidatu hitzez honetan, hasiera bat daukagulako, abentura asko pasatuko dira, amaiera bat bebai, eta ariak itxita daude, nahi dut esan, Bai, karo. Holan, idazteko oso borobil dagoela udana. Ofizio ere hartzen da, suposatzen da, urtekin zuk esan duzu, 30 urte igual idazten, ez? Ez padugu hartzen ofizio hori, beste zeo zer egitea bizitzan, ez? Baina, karo, ari solterik ezin duzu utzi. Eta gero horretarako dago, norberan 1000 aldiz errepasatu, konfiantzazko lagun batzui pasatu testua, beran kasartzeren bat egin duzun, despisteren bat, eta, azkenean, saiatu hori ardana geratzen dan, holan, borobil, ez da? Ture ezagutzen dutenentzat, migrante bat da bera, papelekin beti arazoetan dabil, apurtxu eta egiten duzu kritika soziala, noski, liburuetan, onelako pertsonaia bat izan da, aukera asko daukazulako horretarako, San Francisco hautzuen bere gora berak, ezagunak ziren, momentu baten handik aldegin zuen, aurreko aldiz zerran deuz horrekin Pirineoetan, Nafarroetan kokatuta zegoen Ture, apurtxu lekuzkanpo bai, hiri handi baten, mesfidatu hitzez, ze sorpresa ona, Parisera goaz. Hori zera kontua, irakurlea harritzea, ez? San Francisco kokatu nituen novela batzuk, auzo beretan ederra, niretzako, oso interesgarria. Euskal Herrian dagoen gunerik interesantena niretzako 1000 arrazoi gaitik, ez? Baina nuen gehiik esprimitu nahi laranja hori eta gehiik San Francisco horregaitik, aurrekoan eraman nuen Pirineotako herritxo batera, eta oraingoan, behitu. Aurreko amaitzen den moduan suposatu leike Parisen izango dela urrengoa, eta niri Paris bere asko gustatzen zait. Ez Paris turistikoa, ez Sena, Notre Dame, ez dakiz Eiffel dorrea bari oso polita da. Niri beti interesatu ezkit, Parisko San Franciscoak, batzu daude, hemen Bilbo ez da oso ondia, eta San Francisco bat daukagu. Eta Euskal Herrian osoan ez dagolako beste auzorik. Parisen baudolako batzuk. Eta Bagbe, Belleville, eta orduan horiek aprobetsatu ditut novela kokatzeko. Eta zederra? Lokalizazio lanak egin behar, eta Parisera joan behar. Jon, bakoitzaren lanak eskatzen du honelakoak. Notre Damen, ala ere, Notre Dame erretzen hasiko da liburu, esan dugu, abia puntue. Potentie da, aurreko liburuen, hor motor gainen usten genituen bikote bat, eta orainguen bikote hori bera, Notre Dame erretzen, turista danak selfieak egiten Notre Dame, eurek beste zeregin batzuetan dabiltz. Ibiliko dira leku turistikoetatik bai, Moulin Rougen afaltzen egongo die. Noski, egin behar zendun lan hori, ez da, dokumentazio lan hori. Afalduzun Moulin Rougen? Ez, apur bat presupuestotik ateratzen da. 100 eurotik gora errodidu behar da, eta
dokumentatzeko gauza asko egin ditut. Dokumentatzeko, askotan horaz Bagbe, auzoan, kuskusa jater eta Belbillen jatetxe txirotan, eta hori, baina Moulin Rouge da gauza beste kontu bat. Orduan, bueno, hor bai, galdetu dut, irakurri dut, eta horrela, eta eske, karo, nibe pizkalekuz kanpo sentitzen az Moulin Rougen. Ture eta Jareliz bezala. Zuk esan duzu, hor egongo dira, baina orain beste bizimodua, beste maila bizi direlako. Orain arte nahiko prekario zin iritsi bez beti diruen burua ustori, kasu honetan, liburu honetan ez daukate, burua ustori, ez da? Hori da. Novela hasieran behintzat, Ture eta Jareliz da, neska laguna edo bidei laguna azken alkartzen dira, interes desberdinak dauzkate bizitzan, baina, alkarrekin daude, alkarrekin lan egiten dute, konpromisoari, pisua konpartitu ere bai, baina gehien egitu dutena, bizimodu berria Turerena da lapurtzea. Zazpi nobelaren ondoren, gizajo etorri berri bat izatetik pasatu da, beste maila batera orain karteristak dira biak, ostu egiten dute baita gasolindegi bitzi den daulako lekuetan, eta ondo ateratzen zaila dana, harrigarria da, Tureri gauzak ondo ateratzen zaizkio, oin arte beti azkenean dena okertzen zaio, dena txarto ateratzen zaio, eta hori ez, baina orain hasieran behintzat ondo daude. Eta horregitek egin aldituztolako gauza, Moulin Rougera joan afaltzera, 100 piko euro ordaindu bakoitza, problemari gabe, eta luzu munduan bizi dira. Oharra, EITB-ko gure lankideri gero elkarrizketa hartze dutelako eta titularrak jartze dituztelako. Titularra izan lehike, Tureri dana ondo ateratzen zaio, ez jarri hori titularra, ez talako egia izango, sufrituko du. Ze sufrimendu bizitza daukan gizon honek? Ezinbestekoa da. Irakurle batzu bronka bota, zarat egiten didatez, ze gaiti sufriarazten dio zain beste. Gaina, novela bere irakurri dutenek esate, ze ondo azten dan. Baina, klaro, hauen novela beltzak dira. Asko osatu dut, Jon, engantzatzen du, irakurterreza da, inoizkotan hitz egin zu, eta hitz egin du, zure estiloari buruz be bai, ezta? Saiatzen zarala, sobran dagoenak kendu, azkanien elkarrizketa asko dauz be bai, irudimen asko behar daudan egiteko, baina egia esan, eta ondorioa bada, oso erraz, oso irakurterreza, engantzatzen zarala, historia oso ondo dauela. Novela beltzetan hori derrigorra da. Lehen aipatu duzun kritika soziala bezalase, hor egon behar da beti novela beltz izateko, euki behar du, erritmo harrapatu behar du irakurlea, aurrera behar zaitu, ez da larregiko pajariko lan betegarririk egon behar, gaur egon badirudi modan daudela bestelako novelak, potolagoak, ez badaukati 300 piko herrialdetik gora igual argitaletxe batzuk esate dizute, ez exigetzen dizute potolotzea novelak, niri hori iruditzen zain, negargarria. Nik uste dut beste genero batzutan ez dakit, igual gehiago ematen dute beste literatura mota bat egiteko. Beltzean nik uste dut ezinbestekoa dela hori, ez ere sobratzea, erritmo ukitzea eta interesa jakina. Kritika sozial hori esaten gabiltzena eta novela beltzetan oso errotuta dauen gauze bat gainera, pertsonai honek apurtxu bat hasi gara esaten lehen uzten dizu hori, bere kondizio hori, ez da? Migrantie, oraindik papel barik dabil bai, naiz eta dirua euki, beti hor eskutuen egon behar zara bada espada. Poliziaren batzuk agertuko die, Bai. Poliziaren estereotipoen, ez dakiz estereotipo dago, pelikuletako polizien oso muturrien dauzenak, berreskuratu eizuz, gainera beste novela batetik, bi pertsonaia hauek, gero esan didazu, neskalagun bidelagun daukan Jareliz, prostituzioan edo ibilitakoa, eta murgilduko da bebai, pertsonaiek ikusten dizute, ez da? Azkenien lumpen hori, 3. kapituluan esaten duguna, lumpen horretan sartzen. Fijatzen bagara ere, Parisen kokatuta dago novela eta zeintzu dira protagonistak. Ture, berez Burkina Fasoarra, Jareliz, Karibekoa. Poliziak eurak ere dira bata beltza, Afrikarren ondorengoa, naiz eta Paristarra izan, bestea Magrebtarra, baita Ipar Afrikarren ondorengoa, beste protagonistak agertzen direnak denak dira baita atzerritarrak, Parisko errealitatea azken baten, erdialdetik pizkat urrundu eskero, hori zetopatzen dugu. Eta bi polizia haue berreskuratu nituen, igual lehenengo novela beltzetik, Morto Bibatxe idatzi nuen oindala ja urte asko, Parisen kokatua, eta jende asko esaten zidan, personaje horiek oso berezia dira, igual berreskuratu beharko zenituzke. Da nire novela beltz bakarra, protagonista poliziak dauzkana. Normala nire novela beltzetan poliziak gaiztoak izate dira, ez? Gehiago
Ture da protagonista nagusia, jakina, kasoretan Jarelis bera ere bai, eta poliziak agertzen direnean normalean ez dira izaten nolan larregi laguntzearen aldekoak eta hori. Kaso honetan, bueno. Bueno, nazkagarriak badi, Bueno, nazkagarriak eta maitagarriak aldi berean, uste dut. Nahiko, komisaldegiko nagusiarekin nahiko, urtsintxarekin nahiko konformego naiz di, Bai, ez da. Bai. Impresentable utza dira, egia esateko. Poliziak izan da egiten dituzten gauzak, bizio sale utzak eta gameiluei eskatu droga eure konsumitzeko taloko gauzak egiten dituzte. Bueno, en el fondo nik uste baukatela zerbait dola, simpatikoa. Azala ikusten gabiltzenik, eta titulu galdetu behar dizut, hau egia dan edo ez edo asmatutakoa dan, mesfidatu hitzez momentu baten lekuren batetik agertuko dalako, baina azalien, ez da? Afrikarra dala, ulertuko dugu? Afrikarra eta ekialdeko ere bai. Hori esateran ninduan, ekialdeko mafiarekin bat egingo dugu, txinatarrasko egongo diamen, Chinatown asko. Bai, adibidez, Bilbon kokatutako nobeletan gehiago agertzen zen mafia nigeriarra. Mafia nigeriarra da normalean, ia beti, prostituta afrikarrak kontrolatzen dituenak, edo San Franciscon ibiltzen direnak, eta helburu aurreko nobeletan presentzia handia eduki dute. Oraingoan, hori, beste mafia basartu dut, txinatarra. Hemen ere badago pizka bat, baina Parisen garatuago dago, eta torre murgildunaz pizkatxo bat. Lehenengo galdera datorkidana ezberdina delako hau, irakurle moduen irakurri eta irakurtzen duen liburua eta oso tarte atsegina pasako nuken, baina beste txip bata, Jon, irakurtzen zabiltzen eta badakizu, elkarrezketa baterako dana, ezta? Eta orduen, txinatar mafia, Afrikarren mafia, agertuko da. Eta esaten dut, neure burueri, gizon hau, zelan dokumentatzen da, zelan daki hau dana? Hau dana asmatut edau, interneten ordu asko pasatzen dituzu, zelan dakizu hau dana? Normalean nahiago dut, internet baino nahiago dut nik neu dokumentatzea. Hemen errezago neuka, hemen San Franciscon, nahikoa zan adibidez hitz egitea Azkabideko lagunekin. Azkabide da elkartea kriston lan egiten dauena prostituta gaixoenen alde gainera. Eta prostituta gaixoenak askotan izaten dira Afrikatik etortzen diren gizaja horiek, oso egoera penagarrian dabiltzanak kaletik lan oso menperatu da, oso kontrolatuta, eta euren bitartez ezagutu du mundu hori. Eta hori esker bere eukidot aukera, lehen zeukaten lokal baten gauetan egoteko, prostitutak etortzen ziren gauez kafetxo bat hartzera, kondoiak hartzera, eta gomendioak ematen zitzaizkien osasun arazoak ikizkero zer egin, eta hori, eta noiziamen kontatzen zituzten historia, eta nien egoten nintzen pizka laguntzen, Azkabidekoi, eta bide batez dokumentatzen, ez? Parisen pizka zailago izan da, Parisen gehiago egin dut galdetzeaz aparte irakurri ere, bai, klaro. Tituloragoaz? Bai, mesfidatu hitzez. Aurkoa behintzet ona da. Aurko moduan erabiltzen du pertsonaiaren batek. Bai, Tureia badaramatza urte pilo bat hemen, beti izan da oso onbera, hasieran, olakoa zan, baina bizitzak kolpe asko eman dizkio, fidatzagatik, eta fidatzat azkenan beti ematen diote oso lagun gutxi geratzen dizkio benetakoak, Parisen ere hori egertatuko ote zaio, ez da, eta, Belville auzoan, ezagutzen dutenez, seguru ikusle asko ezagutzen dutela, hor badago orako mural erraldoi bat, Belville kalearen erdi aldean, etxe erdi ondatu baten, eta hain zuzen hori ze jartzen dau, frantsesez, jakina. Olako kaleko arte, horretariko mural batzuk, obra batzu daudean, eta nik hori askotan ikusten nuen, eta, esan nahi ondo zetorkidan novelarako, eta aparte, Belville auzoan gertatzen direnez gauza asko, perfektoa zan, eta taulantze geratu da, mesfidatu hitzez. Tureri momentu baten, pertsonaiaren batek emango dio aholkuari bebai muralaren azpian. Imaginatzen dugu, ez da? Aberbetan dabiltz gauza garrantzitsuei buruz, eta momentu baten, baina kontuz, eta ez fidatu eta mesfidatu hitzez, ez da? Hori da, Ture oraindik, naiz eta oso aldatuta egon lehenengo nobeletatik, ze orain ja danetik egiten dau. Akabatu bere egin dau, eta egin dau danetare ostu hemen egiten dau, eta jakina espabilatu da, asko. Bizitzak espabilatu du. Oraindik fiatzen da, orain lagunen laguna da, eta ala eta guzti esaten diote bitu. Ikustuzu mural hori, kontuz. Mendekua dau, bebai. Momentu baten, mendeku. Momentu baten aukera izango du, gustatzen zait gainera hau, saga bat idazten zabiltzienok, zazpigarren liburua da, tuarera, da egitzezan, nik, ontxe, hasi nahi irakurten hau dana,
Aurrekoak irakurri barik oso ondo irakurtzen da. Aurrekoak irakurri barik oso ondo ulertzen da. Hori beharte txiki bat izango da. Hori zaila da lortzea, oreka hori. Hori da, eta oso zaila da, eta irakurlientzat etzarralako galtzen bez, ezta? Momentu baten alaba aipatuko du, baina etzara galtzen bez. Hor mendeku txiki bat egoteko aukera egongo da. Ez dakit nora hartan lan kontatu, baina esan nahi dut honekin, naiz eta pertsonaia batzu berreskuratu. Bai, mendeku zentzu horretan bai arrazoi guztia daukazu. Naiz eta pertsonaia batzu berreskuratu, hau oso independientia dela, hartu, irakurrita, eta listo. Hori zaila da, oreka hori lortzea zagetan. Baduzkazu irakurre fidel asko, aurreko guztiak irakurri dituztenak. Horiek ezin dituzu aspertu, urrengo novelan, barriro... Azalpen guztiekin. Azalpen guztiekin, protagonista deskribatuz, nondi datorren, ez dakit zer, baina ezin duzu gutxiegi ipini ere, irakurle berriengan pentsatu. Orduan, oreka hori lortu behar da, eta alabaren kontua ere hor tartean dago, ez da, alabari ze pasatu zitzaion 3. novelan, Parisen gertatu zitzaion, Paresin bezi zen alaba, ezin zen elkartu, Ture San Francisco zegoen paperik gabe, alaba zegoen Parisen, eta hor gertatu zitzaiona, gero zerikusia handia dauka, orain hartuko daen mendeku horretan, baita, karo. Poliziek ipiniko diote errez, mendeku hartzea, eta trampa bat ote da, ez otea trampa bat, jauziko da, ez ote da jauziko, hori ikusiko da, irakurtzean, ez da. Eta behitu beran asmu ezala, lasai egotie. Bai, beti bezala. Bera pakean bizi nahi dago. Hemen gure artean dauden etorkin gehiena bezala. Hemen lerdo asko dabiltza esaten, gutaz aproetzatzera, gure laguntzak hartzera datu. Jentea, ona dator lanera, dio irabazi, familiari behaldu, pakean bizi, lasai bizi, eta Turek erori izan, hori nahi dago, baina bere patua oso iluna da, eta leku guztietara jarraitzen dio, harrapatzen du, eta novela honetan ere, ez da spoilerra egitea, baina imaginatu leike, hain ondo, hain primeran ataratzen da dan hasieran, ezin da horrela jarraitu, eta ez da horrela jarraitzen jakina. Gauzak asko komplikatuko dira. Imaginatu leike, bai, edan ezin da imaginatu, beste, Momentu bat esan dut, benetan, hau bai, esan duzu elkarrezketaren ematen asko gustatu zait, novela beltzaren inguruen badauz aldizkari batzuk eta bai, ezta? Turek ze pentsatuko du Jon Arretxeri buruz? Purra moskeuta egongo da, segurueni, karo. Holmes eta Conan Doylena zuen albuen izango da azkenin anekdota. Horiek oso light ziren, oso obra polita, baina bestera batekoak, irribarre egiteko, hau dira, ostras, zoan egitekoak, ez? Sufriarazi egiten dut apur bat, gizajoari, Tureri. Zabalik, amaierak? Bai... Jarraipena dauka, zelan plantietzen zu idazle moduen bebai, saga honekin momentuz ikusten da, ondo, lagunek momentuz bazariela. Bai, esango dugu ez dela hiltzen Ture, amaieran. Jon zelan bizizua hau, ez da upresiniorik, edo bai, naskatzen zaren inutziko zu? Naskatzen ezenan hilko dut. Eta batzuk hilko nauten iz, jente asko esan di, estimu berezi hartu diotela Tureri, oso pertsona maitagarria dela, naiz eta, egiten dituen astakeriak egin, ez da. Ni egunen baten ez bado sinisten personaje honengan, ingo dut amaitu, eta seguruenik horrela, akabatu ingo dut, alik eta modu harrigarrenean, eta kito, eta beste zerbaitekin hasiko na. Eta enuen espero, honen beste novelarekin motibatuta jarraitzea, 7 novela eta oraindik oso motibatuta personaje horrekin. Baina gero irakurle feedbacka bere sentitzen dut, eta gaia, gaur egun nik uste dut beharrezkoa direla novela, baltza, kritika soziala egiten dutenak, hori erdi eskutuan daukagun, zabor hori, zulo beltzori, lumpen horiek, musturren aurrera ateratzen dizkigutenak, eta ni oso gustora nago saga honekin. Irakurliekin badaukazu, hartu emon hori bebai, eta irakurle taldiek zure novelak badira sortu, euskaraz sortzen zu, baina itzuli egiten zaizkizu novelak eta bebai, Jon, nahi dut esan, idazle titulori ondo irabazita daukazula. Lankide askok bestelako kontu batzuk egin behar dituzte, bai, Hasieran lotza ematen zian, igual oindara urte gutxira arte, banukan 20 liburu idatzita, eta ondino lotza ematen dut, idazlea naiz, esatea, iruditzen apur bat, pretenzioso bezala, baina bai, idazlea naiz, idaztetik bizi naiz, idatzi egiten dut, liburu asko dauzkat idatzea, idazlea naiz. Gero ona edo txarra, hori irakurleak erabakiko du, ez da? Baina bai. Irakurlea zain du, esaten gabiltzena, eta horrekin hartu emona izan? Hori da, irakurle bakoitza mimatu behar da altxor bat baliz bezala, ze altxor bat da gaur egun. Irakurlea eta irakurle eroslea ja baldin bada, liburuak erosten dituena, zer esanik ez, ze gaur egun
gremio honek bizi duen egoera, ez da bat ere samurra eta horregatik. Nik asko mimatzen ditut irakurleak, ferietara joaten sinatzera, e-maila jartzen dut hor beti liburuan eritzia jasotzeko, naiz eta kristonak bota beti erantzuten dut, modu honean, jakin bera kritika onak eta txarrak onartzen, eta bai zaindu behar da, irakurlegoa. Hortxe, eta momentuz esan duguna, sagarekin, pozik, eta aurrera egiteko helburuz bebai. Inguruko maietara begiratzen dut, Moulin Rougen izango da, eta nien naizela hemengoa jabetzen naiz, inola ere ez. Claro. Baina gero esaten duguna, liburu batetik eta ondo pasatuta, ze era erraza edo ze era divertigarra izan daiteken gehu bai momentu baten beste baten azalien jartzeko, ez da? Bai, claro. Ez que Turek ezin dau astu bere lehenaldia, nondik datorren, zelan ailegatu zan ona, eta ze pena eta bizi izan dituen, eta derrepente ikusten du bere burua hor, Paris hiri luxuskoena da, ia Europan, eta horren barruan leku luxuskoenean hor afaltzen jende aberatz inguratuta, eta holako hausnarketatxoak bere egon behar dira, nobelan zehar, ez? Eta lako baten oso ondo gustora jarrizekin hor, baina esatu ez, ni ez hemengoa, eta azkenean hortik botako dute mundu horretatik, ez dute botako mule guzetik, baina, errealitate gordinera itzuliko da jakina. Hortxe lunpenetik eta desagerpenak, eta esan dugu mendekuak eta ikerketak baten bat desagertuko da, eta ikerketa bat hasiko da. Laguntasun hori, azkenien ze muturreran joramaten duten bebai, eurek arriskuan jartzeraino protagonista guztiek, azkenien batematek laguntza eskatuta, ez da bez, ez dakitxik gertuko batematen atzien dabiltzezena, laguntasun hori behar da bebai, ez da? Sare hori esaten gabiltzen naiz eta oso bakarrik egon? Claro, ez que laguntzeko jentea badago hor pres, baina gero badaude non sartu behar dituzte musturrak, ez da? Lagunduko dut, ez lagunduko. Eskua garbitzen baditu, eta astu egiten manaz arazoaz, jarrituko dut onela bizitzen fenomeno, ez? Baina, karo, azken horindi badauzka bere printzipiaturek, ez da? Laguntzearen sartzen da, sartu behar zuen lekuan. Eta mafia isilak daude horti zehar. Mafia nigeriarra beneko isila zan oindela gitzi arte, polizia zizenean paloak emoten eta taldei eta hori. Mafia txinatarra oso isila da, badirudi ez dagoela, eta hor sartzen baituzu musturra, arrisko handia daukazu musturrak eta gehiago galtzeko, eta hori gertatuko da. Kritika bat. Bota. Ze gustora egon gara Parisen, eta momentu honetan, taure Parisetik kanpo dau? Momentu honetan, noiz? Ez dakit. Parisen hain gustora egon nahi, kalietan gorata bera, muralak ikusten, zenatik beraian, Notre Dame erretzen, esan duguna Moulin Rougen, txampaina edaten. Baina ez da. Kalien izenatatik gorata bera, aldapa gorata bera, 13. distritotik 18. Esango dugu Ture urrengo novelan beste non baita eukiko duela, ez dugu esango non, baina nik uste dut... Ez dakigu, zeu badakizu? Zuk badakizu? Bai, hor ematen dira argibidetxo batzuk, pista batzuk, zikiak, hor ez ditugu esango, baina beti dode irakurako kaskarra dira. Eta asko esango, badakiz! Eskerrik asko. Danak ez, bada? Danak ez. Irakurre batzuk. Ni ez da izartzen talde horretare, baina batzuk berar harrapatze dute, klaro, eske eman duzun pistatxo honen bidez badakit, hemen gertatuko horrengo, eta esago, ostras, askarra da. Berrirakurketa bat ingot, eta batako txut emaile eta erantzun beharko emailen ondo bana bilen edo ez. Azken parrafoak irakurri eta horrekin eko, koño, ze... Bale. Zu askarra zara, konturatuko zara. Esan dugu, Parisen kokatuta, esan goza bat izan dugu, bai? Parisetik gorata bere ibiltzie abentura hauekin. Ni gomendatuko nuke hartu liburutxu eta tarte bat aireportuetan bitu. Pare bat egun egon binai, taulako batekin, zer resitzen dien honek itxaron aldizek eta bebai, hartu, gozatu eta, Tureren abentura barri horrekin egon. Eta hori izan kritika. Parisen oso gustora egon gara. Ez oso larria kritika, ez? Ni oso gustora egon nintzen, inspiratzen hau idazteko. Badako zuzo zer, eskuartian? Ni. Barkatu, bai. Urrengo novela, klaro. Ezin gara gelditu. Eta hau, honen itzulpenarekin gabiltza, nik ez dut egiten, baina, nik ere begiratu beharko pizka bat, eta euskaldunak ez dire ere eskaintzeko, hau, ez da?
baina banabil hurrengoarekin jakina. Ezin da gelditu. Atzeden gitxi be bai, ezta? Urtero novela bat kaleratuta esaten gabiltzen atzeden... Baina polita da bizimodu hau. Ez dakit, atzedena idaztea eta gero hitzaldiak aurkezpenak ematea hori oso goza ederra. Ni privilegiatu naiz benetan. Holan bizitza gaitik, horren ez du sentitzen, atzenaldia behar dut, eskantzatzeko. Oso ederra eta irakurlekiko kontakto zuzena eta entrevistak holangoak badira batez bere, apur bat lengoa konpensatzeko. Horako legrezik eta oso atsegina dira eta jode, hau baino gauza ederragorik ez dago, eta honetatik bizitzea, orduan beti novela bat amaitu, hurrengoarekin hasi, ez dago problemarik, gurpilo horretan jarraitzeko. Zederra, Jon, idazlea ja titulu irabazi eta horren beste liburu kaleratute espazu irabazi titulu ja ez dauz ere gehiago bestela. Idazlea filologu berez, euskal filologia, gimnasiako maizu bai? Bueno, gimnasiako jentea moskeatzen da gimnasia esan eskero. Esan berra, soin hezkuntzako... Soin hezkuntzako... Bueno, titula daukat, IBEF egin nuen. IBEF. Hori da. Eta, batez be, ahots horrekin eta enteratu nahi, abeslari be bai, zer zara zu tenorra? Tenorra botzorekin gatx. Berau, kontrakoa, bajoa, beraino. Bajue, beraino? Bai. Abots grabea daukat, abots grabeena izaten da basuena, tarteko aberiturena eta aguduena tenorrena, niri baso izatea tokatu zait, eta horri esker kantatzen dut. Agur jauna, lurra maramara, zain da repertorioetan? Agur jauna hobeto tenorretzat utzi. Nik osa grabeagoak, beldurra ematen dutenak, eta nare... Baina, bajoak olakoak izaten gara. Gaur besteako ez Bilbon harrapatu zaitugulako, ensaieten? Bai. Abestu, elkarrezketi egin, eta orain etxerantz eta idazten jarraitu. Bai, hori da. Bizimudu ederra, ezta? Abestu, kantatu, idatzi, holare, ezin gazkejatu. Ondo, geu ondo egon, eta buruen bueltaka dabilen dana turentzat, eta berak ikusi zer egiten duen bere biziarekin bebai. Hori. Jon Arretxe, esatozen bako txien, berez duztez minutuek bebai. Eskerrik asko, tortziarren.